Esteban Gretenan dena, Sekin kooperatibako lankide bat. Eta gaur euskaragileen gonbidapena jaso dugu eta etorri gara hemen Zikautxo bizitatzera. Oso aberasgarri pilo bat guztot ikasi dugula eta gero gure kooperatiba nahia zeo zer martxan jartzeko moduan garen. San Miguel naiz, Fagor Industrialetik nator eta euskara batzordeko kidea naiz. Gaurko egunean Zikautxo enpresara etorri gara, euren euskara plana ikustera zera erabiltzen dauen, eta oso interesgarria izan da guretako. Oso aberasgarria izan da gaur hona etortzea, bertako esperientzia ezautu eta guk ikasteko.